Tantxe aurkeztu dituzte Bizkaiko irekiko senior mailako finala jokatuko duten lau pilotariak. Gorriz izango ditugu Elezkano eta Bilbao, Anderrez Elezkano eta Edorta Bilbao, eta urdinez Igor Azpiri eta Anartz Ajuria. Promesetan ez bezala hauek final aurreko partidak izan zituzten. Azpirik eta Ajuriak 22 eta 18 irabazi zieten Aurtenetxe eta Lopezi, eta Elezkanok eta Bilbao 22 eta 15, Uruina eta Galartzari. Hauxe duzu Ander Elezkano 24 urte, Zaratamarra, metro eta 80 zentimetro, 14 kilo. Aurrelaria jakina, eta atzean Edorta Bilbao 28 urte, Lezamarra, metro eta 81 zentimetro, 10 kilo. Bimutil handi beraz. Eta urdinez Igor Azpiri, Elorriarra, metro eta 81 zentimetro, 11 kilo. Eta atzelari urdina Anartz Ajuria, denetan veteranoena 35 urte, Galdakostarra, metro eta 82 zentimetro, 80 kilo. Berehala hasiko da partida. Sakea Gorri, honen bestez Ander Elezkanok aterako du aurreneko sakea. Carmelo, ze itxura senior mailako final honek? Bueno, nik uste momentuz, uste partidu edar ikusteko sasoian gauzela. Nik uste aurreko kuadrotan egongo diz Bizkaian pelotari aurrelari bikainetari dekogunek. Ja pelotari esperientzia askoko pelotariak eta bisek errematean pelotari biziak eta gainera oso indartsuak biak. Da atxelari aldiz, pelotari bone asko iten dago pelotariak, ja veteranoa bisek. Da nik uste atxien eusten badabie partiduari aurrien joko politxa egongo dala eta askarra. Ander Elezkanoren intentzioa ikusi dugu. Aukera izan duen lehenengo pilotan bila joan, eta boleaz hor indartsu, ezker horman jarri du eta Igorrek ez du ere materik izan, bat eta huts beraz. Elezkanok oso pelotari bikaina da aurreko kuadrotan errematean, errematatzaile bikaina da, gainera gero botera be eskuma ederra deko, indartsua, eta sakez, sake oso indartsu egiten ditu, gainera sake gogorra indeu, eta segiduen airera juteko pelotari izaten da, ez? Ederke bihurritu du pilota, baina Azpiri jarrita zegoen, ezkerrez atzera orain Bilbaok. Elezkanok ireki, Zabaletik, txapa gainean ozta, Azpirik, ezkerrez atzera. Eutsi Bilbaok. Ajuria. Bilbao, Zazpitik. Elezkanok, sotamano bikaina. Berriz ere bila, boleaz indartsu. Behartu egindu Azpiri, orain txokoan utzi, eta tanto, oso ondo, Elezkanoren partida hasiera bikaina. Baina txut, indartsua da, baina alan dabe jokalari bikaina. Aurrera erreskuten da, bai bolea, bai esker gantxu, oso ondo manejaten da postura biek, da bentsate atakean oso ikusgarria da. Ikusgarria da eta hasiera ikusgarria eman dio Ander Elezkanok, hasegartzeko Daniel Elezkano profesionalaren anaiak. Alase da ametik ikusio dagoela ere anaiari partidu ikusten, armaietan badakit lehen bentsat ikusiot horti dabiela. Min hartuta da hil, ez da? Zagoztia osatuta dagoela, da oine hasi dela, poliki formartzean berriro, eta rekuperazio ariketak hortak egiten, da badirudi bentsa lesioa gainditu dagoela, eta oine poliki lesio hori indartzen, ez? Oin beste gantxo bikain bat handarrena, ez? Ikaragarria. Bai, ataken erasuan nik uste
pelotari momentuz afizionatu mailan oso ikusgarria dela. Danetatik da egiten da defentsan gehitxu hau arituko bazan, nire ustez pelotari bikain izateko aukera guztia dagoela, ez? 3 eta huts, 3 tantoak Anderrek egin ditu. Eta Zarata Mostarrak atera duzake hau ere indartsua, gurutzatua, Boleaz eraman, aukerakoa du, Anderrek moztu, eraman, Ajuriak, aukerakoa du Bilbaok. Gerria sartu eta atzera, eraman hori ere beste bat Bilbaok, besoa nola luzatzen duen, mutil handia da. Bai, da espaldi jokuen dabil, lehen urtean finala jokatu zuen, galdu zuen nahiko egun eskasa izan zuen. Da, klaro, gehien bat horreitik, asko luzatzen du besoak, eta, klaro, pelota badatorre, askar badatorre askotan pasaiten dio, baina gaurko pelota hori ondo jartzen ari da, eta ikusten da errezegin menperatzen dagoela, ez? Bai, palanka hondiko pelotaria da, eta luzatzen du besoak asko, eta, bueno, momentuz pelotara ondo jartzen ari da, eta bi epe, ikusten da moduen, gorri bi epe indartsua direz, kriston mutilak, 80 kilokoak, eta horrek askar dagarrez mugitzen dabe pelota. Palanka esan duzu, bai, galanta palanka, edorta Bilbaok beso luzeak berez, eta gero luzatzen duen bezala, izaten dira beste batzu, kakotuxeago, honek dendena luzatzen du, eta ikusgarria da besoa nondik egertzen duen ikusten. Nondik azten den golpea ematen, norarta altzatzen duen besoa, eskubie gainera, holako postura hori dago, eta asmatzen dagoenean, kriston errez mugitzen du pelotea. Sake indartsua hori ere, baina erantzun ona. Janartza aldiz, ez da hain jotzailea, baina esperientzia askoko pelotari eta oin bota ditu. Normalien buena asko iten duen pelotari esaten dana, langilea, da azken partidutan amaitzerakoan, azkenean ikusi eskero bere zenbakiak, pelota gutxi galtzen duen pelotari esaten da. Eta konturatzerako 5 eta huts. Bai, 5 eta huts da gainera errez menperatzen, horriune, bai remateetan da bai gero botera golpean Bilbao menperatzen ari da, eta azpirik, ja urduritzen hasi da, pelotari aurrean guztetan jako sartzean, askarra da, eta ointxe gogotxu dauia pelotia sartzeago, da airez segurazki ointxe sakeari sartuko dela, hau guztetan jako jokuan asko sartzea. Eutsi Ajuriak beste gantxo eder bat, hala ere Azpiri erne ibili da, zabaleratu egin da pilota, Boleaz Azpirik, Elezkanok ezkerrez atzera, joko lasaituta, arriskua lekutu eta atzelarien arteko lehia orain. Baina Azpiri sartu da atzera Bilbaok. Daniel txokoan engainatu egin du, baina iritsi egin da Azpiri. Ezkerrez ere arro ondo Bilbao. Beste ezkerkada bat Bilbao. Hau ez du gozatu Ajuriak. Elezkanok moztu. Sotamano orain. Ezkerrez berriz ere Azpiri. Berriz ere moztu Elezkanok. Bilbao. Zortzian jarri du pilota. Eutsi Ajuriak. Azpiri. Zabaleratu egin da pilota. Bildu Bilbao. Hortxe du Ajuriak. Aukerakoa. Zazpian jarri du. Elezkano sartuko da jokoan. Ajuriak gozatu gabe, Boleaz, Elezkanok berriz ere behartu du Azpiri, baina ederki atera du Elorriarrak. Azpiri defentsan askarra da, eta mutil sendua izan horrek hankak oso askarra diz, indarrasko dugu hanka horretan, da askar mugitzen da aurreko kuadro horretan. Bilbao. Tanto luzeari gara ikusten. Lezamarrak atzera.
Ezkerrez orain Bilbao. Anartza Ajuria. Pilota baztertu nahirik Ajuria. Bost erdian orain Ajuria. Eskuinez atzera. Eta baztertu. Osta atera du, barruan da. Behartu egin du gainera Elezkanok ireki. Erne da gordea Ajuria. Zuloa ondo ikusi du Elezkanok, baina ez du berak nahi adina bihurritu. Ajuria. Sotamanoz Elezkano eta utxe egin da. Barruan sartu da bai. Barruan izan da eta ondo bildu du. Azpiri, defentsan ondo ari da Igor Azpiri. Atzera Ajuriak, boleadaz. Elezkanok, oso tanto nekagarria. Azpiri. Atzera, Elorriarrak. Eutsi Bilbao. Ajuria. Frontisa ederki aprobetxatu dur Bilbaok. Aurrelariak begira orain. Hor da Elezkano. Ezkerrez indartsu. Orain airearen bila Sotamano, hori ere zabaleratu. Sotamano Azpirik ere. Zazpitik eutsi Bilbaok. Azpiri gantxoa eraman Elezkano. Falta eskatzen ari zaio epaileari. Behartu du orain atzelaria eta falta. Bai, ezker orman gora joan zaio edorta Bilbao hori. Aurreneko tanto aurdinek oso tanto luzea izan da eta Elezkano epaileari begira nik uste barruan izan dela. Niretzako ametik ere, oin. Bera horre bertan egon da eta, bueno, usteko zun oin oso ondo Elezkano gor defentzan, pelota gatzara mandu gantxo ona izin eta alan dabe zelako pelota eraman duen horre handarrak, Oso pilota zaila eraman du bai. Eta horre edortak ez du eramaterik izan. Errepikaldi horretan ez dugu ikusi pilotak botean nun egin duen. Baina nik esan behar banu. Barruan izan da. Ez Humberto Altzagak eta ez da Emilio Rodríguezek ere ez dute zalantzarik izan. Basauriko Artunduaga pilotalekua. Oso itxura ona. Bizkaiko Irekiko senior mailako finala ikusteko. Hemen ikusten dugun. Ikusi dugu. Bai, egur be juste guzkia ematen dut. Bai, argi ez dugu ikusi. Bai, argi da gorre justo zona hortan da. Aurreneko egin dute urdinek. Igor Azpiri sakea. Sake luzea, boleaz erantzun dio, zabalera naita, boleaz utzi du Azpirik eta tanto. Eskura etorre zaio pilota. Bai. Eta zuloa nuntzegoan ikusi eta bikain jarri du pilota bertan. Nik uste Elezkano hor ere Azpirin gantxoak entzearen boleaz naita zabalera eman dio, baina Azpiri bertan egon da. Da eskura etorri jako eta oso ondo itxi dago suabe, zabalean. 2-5. Badator, Igor Azpiri. Ezkerrez, erantzun dio sake horri, Bilbaok. Ajuria. Azpiri. Elezkanok. Moztu. Ormabikoa ezkerrez. Elezkanok. Bilbaok. Ezkerrez pilota hori atera, zabaleratu eginda, bildu Ajuriak. Bilbao. Berriz ere zabaletik. Lauk erdian orain. Eskuinkada luzea, bederatzitik eutsi Ajuriak. Eskuinez jarri behar izan du Bilbaok, Azpirik ezker Sotamanoa. Bostetik Ajuria.
Atzera Ajuriak. Baita berriz ere, hau baztertuta gainera, eraman Bilbao. Azpiri. Atzerago, Elorriarrak. Eutsi 8 terditik, ez, Eutsi ez, gora bota du. Bai, Azpiri lebratxarren junda eta errez altzatu du pelota, Oso. Bai. Gainera indartzu zetorren da erremateak entzeko errez altzatu du eta gora jundiako. Frontixean gora joan zaio bai, goiko koltsoira. 3 eta 5. 5 eta huts, aurreratu dira Elezkano eta Bilbao, azken 3 tantoak urdin, 2 inguratu dira beraz. Bilbao keman dio pilota Azpiriri, eta Elorriarrak aterako du sakea. Ezkerrez erantzun dio Bilbao, Gajuria. Elezkanok gantxoa bihurritu gabe, Azpirik atzera. Ajuria, lautik. Ez du gozatu. 5 orain Ajuria. Bilbao. Eskatu egin dio Ajuriak Azpiriri. Eskuinez, atzera Bilbao. Aurrelariak begira. Azpiri, bolea. Barrurantza. Hau ere eskura etorri zaio, ezker sotamanoa. Eutsi Bilbaok. Ajuria. Eraman Bilbaok. Ajuriak atzera. Tantoak luzatzen orain. Bai, atxelariak esan dut zuten normalien seguruak izaten diz, ez da bat abesti apurtzen, pelotiban, da orduan Ajuria behor egon lehik, tranquil, egun osoa buena egiten, eskubisekin, da hori normalean beti izan da bere jokua, lan asko itea, pelota gutxi galdu, da normalean hor arituko da, ez? Hor behi aurrelaria sartzen diezinean ja beste martxatxu bete goten da, hor ja aurrelaritxek ja beste abiedura bat jartzen diote pelotiari, normalean atxelaritxek hemen egongo di, ez biek buena eta bat abestie ian hor lortzen duen menperatzen. Moztu Elezkanok. Ezker orman jarri du Azpirik. Ondo atera du Bilbao, Gajuria. Elezkanori behin eta berriro pilota kendu nahirik eta nahi bakarrik ez kentzen ere bai. Oraintxe sartu da jokoan Elezkano. Azpirik moztu. Baita Elezkanok ere, deja da orain, eta tanto! Azpirik egin du tanto azkenean. Ondo bihurritu du hor pelotie, txapainan efektuarekin gainera bote laburra beiteko, da Elezkano nahi eta joan pelotara, bote bera uste baino laburtxo egin du, eta atxamar puntakin jo deu, baina ez du txapainan jarri. 4 eta 5. Hasiera ikusgarri eman diote partidari gorriek, batez ere Elezkanok, lehen da biziko 3 tantoak berak egin ditu, 4. edortak atzean, baina tantoak luzatzen hasi dira urdinak. Elezkano gutxiago ari da jokoan sartzen, eta sartzen denean behartuxiago ere bai. Bai, gainera Elezkano jokue gero besak hartzen dagoenean, normalean berriro behiru lau tanto do bostitxo kapaz da, sake zitzen du edo sake bueltan, da eskuan saken dekonien Elezkano oso arriskutsu da. Baina momentuz urdinek da biztantu egiten, da poliki, badoi ez, ontsi bertan ja lortu dabe, parekatzea partidua. 5ean berdin. Lehen da biziko berdintzea. Bizkaiko Irekiko senior mailako finalean. Ajuriak ederki sartu du ezker orman pilota. Eta
Bilbaok eraman ezin. Aurrenekoz aurretik jartzeko aukera dute urdinek. 11. tantoa jokoan. Sake oso luzea. Igor Azpiripe, bueno, igustetxet nahiko ondo dabiela, baina jakini gainera egondala lesio batekin hor garrian golpe lezoko txapelketan hartuzun lako zintiratu bat lortuzun da, somatuzun da, nahiko justu bilidala, da oindala gitxi berriro hasi da pelotan, da, bueno, ikusten jako momentuz rematean da konfiantza asko bari, baina, bueno, ikusten jako ja kantxan ondo dabiela, da nik uste partidu horrea doien bitartean, bera, konfiantza hartuko dagoela, da bere joku begorengo dagoela. Naita, ateratu Zabalera Azpirik. Ezkerrez luze orain leku txarrera dator pilota libre, ondo Ajuria. Elezkano, moztu. Bilbaok ezkerrez atzera. Ajuria geutxi. Hori ere, eraman Ajuriak. Ez di ezarregin pilotari Elezkano, bere burua saldu baino ez, eta ezkerrez ondo atzeratu du Azpirik. Zortzitik eutzi Bilbaok, Ajuria. Eta hori ere gora. 6 eta 5. Aurrenekoz, aurreti dira. Urdinak, Igor Azpiri eta Anartz Ajuria. Dana jarraian ez, indabe orduan, noiz? Bai, 5 eta huts, gorriak eta ondorengo 6 tantoak urdinek egin dituzte. Boladaka orengoz partida. Bai. Bai, Azpiri badaki atxin ez dagoela holan pelotari jotzailerik, baina badakila da langile dalan hartzek, ez dola pelotari galduko, da alik eta baztertu pelota gien, da bentsa konfiantza hor bikote urdina badekie bisek oparik itxi indeko pelotarek diez, da Azpirik poliki azten bada ja asmatzen erasoan, defentzan eurek oso bikote sendua da, ez? Ajuria. Seitik Bilbao. Eskuinka da ona, oso ona. Ondo irten zaio pilota, eraman Ajuriak. Elezkano, lautik ea zer egiten duen. Moztu. Eraman Azpirik. Bolea. Pilota txikitu nahirik, baina txapapera. Ander Elezkano. Bai, Anderrek aukera duenean beste ritmotxu sartu biko jakoz, urdinen ritmora jarri eskero, nik uste urdinek hortan espezialista diez, pelotean tranquili bilten da, ritmo mantxo baten Anartzek gustora bilten da, partiduan zehar, da Elezkano gorrendekon golpe horrekin nik uste beste ritmotxu sartzen badeu, gurentzako betu izango dela, ez? Igorrek sakea. Sake laburra baina indartsua. Barruan izan da pilota hori. Utxigatik, libratu du ezker paretako Goiko txapa. Ezkerrez Bilbao. Ajuria. Pilotarik galdu gabe. Hasieran bat galdu du Edortak, baina Arrezkero lanean ondo ari da. Oso ondo. Azpirik txokoan, Elezkanok eraman, gorputzera pilota hori, eraman Bilbaok. Elezkano zegoen tokira bota du Azpirik. Bai, gorputzera bota dio, baina luzetxu urten jako eta Bilbao horre oso adi onda, ez? Eutsi Elezkanok, ezkerrez ireki egin nahi Azpiri, baina jarrita zegoen Elezkano eta Zarata Moztarrak atzera. Bizi, Bilbao. Dena aprobetxatuta, 8 erdian jarri du pilota. Eraman ordea Ajuriak. Berriz ere atzera. Eutsi Ajuriak.
ezkerrez jarri behar izan du Edortak eta zazpitik eraman Ajuriak. Moztu egin du orain Edortak, azpiri Erne ordea. Ezker hor Maremila, azpirik Gantxoa. Bildu Elezkanok, ezker Sotamanoa. Bostetik ezkerrez atzera Bilbao. Agintzen ari da Bilbao, baina Ajuria bere lana ondo egiten eta orain bai, lekutik atera du ere bat Igor Azpiri boleak da indartsu horrekin eta aspaldiko partez tantoa Gorri 6 eta 7. Bai, boleak da indartsu, nola atara dion lekutik, bolea luzea eta jakini gainera Azpiri zehazkarra den alan dabe nola pelotea pasadion, ez? Da baino txu, nik handerrek dekona horre barruen dekon hori golpea apurbe gehiago saiatu eskero, nik uste beste martxatxu bet ipiniko zuela, da urdinen jarri dauen martxatik apur beste puntutxu gehiago emon eskero, ondine aukera deko bere alde partidu eta bentsat bideratzeko, ez? Atseden laburra hartu dute lau pilotariek. Eta sake ateratzeko prest da Ander Elezkano. Une asko Basauriko Artunduaga pilotalekuan. Neska mutilak, hain zuzen ere txapelketa honetan neskek ere parte hartzen dutelako, gero eta neska gehiago, zorionez. Bai, zorionez, bai paletan, Dontxe be usteot eskuzko talde bat, dontxe Azerrezko. Indarra hor badago, Pentsa sake hueltan esker Gantxoa borgarren kuadrotik gainera Elezkano saken bati, Elezkanok ematen dio sakera, Ikusi. Gantxoa. Zuztean harrapatu duera bat, pilota non jarri duen? Marraz, hemen Zabaleko marran bertan jarri dugu, horre badago indarra, bai. Ederra tantoa, Igor Azpirik. Neskena esaten ari ginen. Bai, hori, gero eta neska gehiago ari dira gomazko palan jokatzen, da honi ere eskuz badauz gero eta neska pelota eskola eta neska gehiago jokatzen, da honi asteburureko asteburutan elkartzen dire, Bizkaiko neska guztiek frontoi baten, olako euren arteko txapelketak eta partidu jokatzeko asmotan, ez? Da, bueno, ondo dau ere neskak ere pelota mundura gerturatzea, da hortan, feazinua oso gustora dago. Ezker Sotamanoa, Elezkanok, Bilbao, 15. tantoa jokoan. 8-6 urdina gaurretik. Atzera Bilbao. Eutxi Ajuriak. Azpiri, lau terditik. Erraz atera du pilota, Azpirik ezkerrez. Bilbao. Moztu. Lezamarrak. Elezkano txokoan eta tanto. Aspaldi tanto politia gehiz ikusten, Horre Elezkano ere ondo markatu duen gorputzarekin Gantxoa Zabalera, da azken momentuan nola eskuarekin txokoan etxi du gozo, ez? Horondo moztu Bilbao, lehenengo, ezin kendu Azpirik eta ondo etxi duen eskerrakin txokoan piloti. Barrutik barrura, azken unean aldatuta. Abiatu zen Zabalaldera, hor ikusi dugu, ederki. Igor Azpiri eta beste aldera mugitzen hasi denerako alperrik. Elezkano sakea, sake luzea eta gurutzatua, sakea da, eraman Ajuria. Haze sakea eraman duen. Elezkano gatzera. Eutxi horri ere. Bilbao. Bederatzitik, eraman Ajuriak. Elezkano aukera. Gantxoa bihurritu bai, baina Azpiri ernebili da, orain txokoan, baita Azpirik ere, eta Bilbao gatzera. Ajuria.
Bostetik Ajuria. Bilbao. Azpiri bole azpilota txikitu. Ondo defensan Elezkano. Bilbao. Geratu eginda pilota. Baina, hala ere, frontisean jarri du. Edortak. Ezkerrez eutxi orain. Eraman Elezkanok. Bilbao. Ezker gantxoa orain. Azpirik. Bolea zezin. Eta gaiztotu egin zaio. Bai. Ganetik guztuen paseiako. Aukera bera nahi zuen bentsat bolea sartu, baina azkenien ia horman sartu da. Elezkanok gantxoa. Bildu Azpirik. Txokoan Elezkanok. Ormabiko Azpirik. Bilbao. Atzera. Eutxe Ajuriak. Tanto gogorra hau ere partida gogortzen ari da. Tanto luzea gari gara ikusten. Moztu eta behartu, oso ondo, behartu du. Konfiantza gutxiaz fundatzea aska, duda indeu, anartzek etorko zan, esan etorko, eta normalean hori baino eskarro mugitzen da Azpiri, baina horre bai duda asko, ez? Pentsatuko zuen igual anartzek jungo sala, da azkenien gorputza etorriako pelotea. Ez dugu gorputza libratu ezin. Hemen ikusiko dugu berriro. Sartu egin zaila bai pilota hori berandu mugitu baita Igor Azpiri eta 8 berdin. Bosna egin dute. Gero 7 eta 5 urdina gaurretik, 8 eta 6 ere bai, eta orain 8. Ba, eta Elezkano badeko hor, deko bere arma hor deko sakea, eta Azpirik segurazki airean nahi izango dio kendu. Oin aspaldi holan dabil goitik ataten, gehien bat Azpiri sartzeako. Ben ikusita zer nolako gantxoa sartu dion, sake bueltan, da oina hasi da, bentsat Azpiri lebratu eta sake luzea begin, gero ia errezaue bueltan aire sartzeako. Sake errematean tantoa bukatzen saiatu da, orain txokoan utzi du Elezkanok. Azpirik jaso. Eutxi Ajuriak, Bilbao. Hasieran bat galdu du Edortak Bilbaok, Ajuriak ez da gidakarren bat galdu duen. Bat gauzilako eskerraz bakarrik. Egizen garren tantuan, eskerraz gauzilako ametik, baina betu hon bigarrena. Horain bigarrena, guk hitz egitea. Bai. Naikoa da. Ez que lehen begoratu naz horreitik, hasi naz esaten nola oso seguru da denlez, da justu momentu hortan bota dugu eskerraz, doin gauza bera gertatu zaigu. Eta berriz ere gorriak aurretik, 9 eta 8, 3 eta hutseko partzialaren ondotik. Elezkanok aterako du sakea. Ajuriak nahiko egin du. Atzera berriz ere Elezkanok. Eskuinez orain Ajuria. Zabaleratu egin da pilota. Bildu. Bilbao. Berriz ere Edorta. Bost erditik. Moztu. Azpirik atzera ezkerrez. Ajuria bostetik. Leku beretik Ajuria. 6tik orain Bilbao. Bi atzelariak nori gailenduko. Nork nori bizkarra erakutsiko. Zazpitik Bilbao. Ajuriak atzera. Pelotari pizka txispatxue faltaiago nire ustez, da orduan
nahiko tranquil pelotia horre bote ematen du hor 6. kuadroan, da ez da erreza menperatzea, ez dugu tira askori egiten. Da orduan batxilariak horre nahiko tranquil dabiz. Ondo, oso ondo, oso ondo. Bai Azpiri, aurrena eta gero Elezkano. Ez bakarrik heldu Elezkano, baizik eta heldu eta zabaletik zabalera jokaldi egin da ondo gainera, luze eta kanto bikaina. Bai. Aurrena defentsako lanean, baina gero ez da konformatu eramate utzarekin hemen ikusiko dugu. Iritsi aurrena eta zabaletik zabalera indarrez pilota eta pasa egin du. Bai. 10-8, tanto ona Ander Elezkanok. Zaratamarra katerako du sakea. Sake luzea. Eskuinez erantzun dio, Elezkano bila, txapa gainean ozta, Azpirik eutsi egin dio pilota horri. Ajuriak moztu, eskura etorri zaio Azpiriri, Ormabiko Asotamanoz, haze zirrizte egin duen hor, eraman, deja da zabalean, eta ia pilotak, bera jo du. Bai. Oso polita tantoa. Ona. Bai, gainera Azpiri golpe handi hartu Orman kontra, mutil gogorra da eta hasi pelota altxatu deuen, Ez bakarrik altxeu, gainera ez berriro zabaleratu deu, da Juriak hor oso parkatu, Elezkano oso ondo bilida hor, da adi, dejala hitzu Roberto, 11-8. Hiru tantoz aurreti dira, gorriak. Bai, Elezkano gainera oine ikusita nola seke guztiek lehenengotan Azpiri sartzen ziola aire, ze oine ataten ari da Azpitik luzea gorzelago golpe hartu duen Azpiri, da lan da benon jarri duen pelotea. Hor baztertzen nahiko lan izan du, Elezkanok. Bai. Ondo mugidu da, bai. Oso ondo. Ipurdiarekin irriste eginez. Sake luze hau ere. Eraman Ajuriak. Gantxoa. Elezkanok, orain Sotamanoz deja da. Ajuri iritsi. Edorta, ezkerrez atzera. Hemen da Azpiri zabalean ezin. 12-8. 5 aurreratu dira gorriak, gero hor 8-1 partzialarekin bitenturen aldea lortu dute urdinek, 8-6, baina azken tantoak berriz ere urdinek egin dituzte eta aldetxoa lortzen ari dira. Bai, baina Elezkano sakartzen dagoenien normalen kantu mordutxu iten duz jarraian, da sakatzaile da, bai Azpiti, Goiti, badaki aldatzeko sakerako aldatzeko aukera dituz, leku askotara badaki sakatzen da, oingoan, luzat dabil atatzen Goitik, Azpiri libretaz, da gero segiduen, azkar juten da airera, ez? Oin badoa. Barruti barrura, luze, Azpiri ondo, 6-8 partziala urdinek. Bederatzitik eutsi Ajuriak. Eta kendu. Ezkerrez, pilota luzatu. Bilbaok. Elezkano. Beste bizitasun badu. Bai, horre golpi da bezku mortan. Bilbao. Behartu du. Ajuriak, baina iritsi eginda. Bostetik, pilota astindu orain. Bilbao, ondo. Elezkano bila. Gantxoa, bebean hartuta pilota. Azpiri Erne, bildu orain. Bilbaok. Lautik Ajuria. Eskunka da ona. Azpiri ez da sartu. Ajuriari utzi dio atzera berriz ere. Galdakostarrak. Azpiri, Gantxoa, eta tanto! Heldu da Elezkanok, gantxo horretara, baina segurazki jokaldi itera junda, da ez du peloti ondo sartu eskun. Usiako albo eskundala txokoratzera edo, baina horra Azpiri ondo junda bile eta horrelari batek hori indar du. Bizkaiko pilotari afizionatu honenekin
gozatzea da txapelketa honen helburua, eta Bizkaiko herri askotan maiatzean hasita, gaur finala jokatu bitarte, jaialdi asko izan dira, eta hori da ez da asmoa, pilota zabaltzea, hori bat, eta bestea behar bada batez ere udaldean hemengo pilotariek Gaztela Leonera joateko aukera izaten zuten, eta agian bertan eustea ez da, kanpora joan ez daitezen, eta ikuskizuna hemen eman dezaten. Hori da, ez da, gainera, normalean punta-puntako pelotariak egoten diez gehien bat herriko festatan jokatzen da, txapelketa honekin, pelotari gehiago sartzen diz partidu horietan jokatzea, ez? Azkenien, egon diezen pelota guzti parte hartzen da festako festival horietetan, da orduan egon beharrean betiko 8-9 pelotariek normaleak herriko festak eskatzen duen pelotaria, txapelketa honeaz be, uda parte hortan pelotari gehiago aukera dokate partidu jokatzeko, ez? Da orduan, ia Bizkaian egon direzen herri guztietan parte hartu dabe, da nik uste, holan ere, udako festival horietan be, aukera daukate partidu jokatzeko, ez? Garai batean bazegoen joera hori, ez da, kanpora joateko joera, ez da? Bai, da normalien be, herriko festatan be, bai Naparrak, Gipuzkoarrak edo puntan, sasoi hortan punta zebilen pelotariek, askotan Euskal Herri osoko festivaletan ibilten zinen, gehien bat horrek eskatzen zeurien herriek, ez? Horrela, alan txapelketa honeaz, horre pelotari aparte, beste pelotari gehiago aukera daukate partidu jokatzeko. 9-12, 22. tantoa jokoan. Eskuinez Indartsu, Azpirik, Eutsi, Bilbao, Kajuria. Bost erditik Bilbao. Zazpit erdian jarri du pilota. Ajuriak eraman. Bilbao, lautik, eta gora. Utsa egin duen orain, edortak. Larkakotu deu. Eman beharraz. Lekutara bota du. 10 eta 12. Boladaka. Aurreneko partziala gorrien aldekoa, 5 eta utzekoa. Gero 7 zuzenean, 7 eta utzekoa urdinek. Beste 6 eta utzeko bat, gorriek. 12 eta 8 aurreratu diren arte, azken 2 tantoak urdin. 10 eta 12 beraz. Lanaren erdiak eginda. Partido badoi gogortzen da, ikusko ametik aurrera nor eusten dio ritmo honeri edo nor hasten dan ahultzen, da nik usteot hori gertatzen bada, hortik joango dala partidua. Momentuz laurok indartu dabiz, ikusiko ametik aurrerakoan, lanak pilatzen adirez, da ikusko atxilariek eusten bada, ez? Momentuz, azkenengo biek edorta galdu ditu, da baino txutan hartze Ajuriak normalean partidu hau jokatzen espezialista da, partidu gogorrak eta luzeetan bera hasi den moduen amaitzen deu, tranquil, pelotan aitzen, da momentuz edortak hasi deia pelota bione jausillakoz, da, lehen bailen berriro partiduan sartzen dan, da ez dugu solako utzik ikusten. Bat eskuinez, beste ezkerrez, alaxe galdu ditu azken bi pilotak edorta Bilbaok, eta tanto bakarrera jarri dira. Inguratu dira urdinak. Azpirik sakea. Hau laburragoa. Ezker Sotamanoze erantzun dio eta txapara. Arrastua hemen txapa dau, jarrita hemen Zabaleko arrastua da. Entzun dugu bai. Ederki ireki du. Oso ondo. Azpirik. Indartzu eta oso ondo ireki. Bizi. Baina txapak salatu du. Ikusi beharrik ez dugu. Entzun egin dugu eta hotza, baina bada ez bada hortxe. Euren pilota hartu dute gorriek 13 eta 11. Elezkanok sakea. Luze hau ere.
aireak kendu nahirik, jauzia, Ajuriak. Ezker Orman gora joango zitzaiolakoan, baina barruan izan da. Elezkano. Atzera Zarata Mostarrak. Ezkerrez, beste horren beste Bilbaok. Lauterritik, beste ezkerkada bat, Bilbao. Ia bederatzitik, Eutsi. Ez da sartu, Elezkano, eskuinez orain Bilbaok. Ondo agintzen da biloin Bilbao. Era bat. Elezkano sartu da, gantxoa. Bildu Azpiri, gorputzera etorri zaio pilota sartu egin zaio eta urrundu baino ez du egin. Ajuria. Pilota luzatu Bilbaok. Zazpitik Ajuria. Lauterriti Bilbao, moztu. Ajuria gaskatu eta eraman. Ezkerrez jarri da, azken unean. Elezkano, Lauterritik, moztu. Atzera Azpirik. Geratu eginda zertxo bat pilota. Ajuria. Elezkano boleaz. Azpiri, moztu, ezkerrez. Berriz ere Azpiri ireki eta txapara hori ere. Frontizan nahiko altura eman dio, gantxoa, ez du lortu bihurritu pizkate beratxua, eta orduan arrisko handie Zabalera juteko. Doingoan be, Zabaleko arrastoren gainean, jodeo pelotia. Eta 14 eta 11 hemen ikusiko dugu berriro. Azpiriren gantxoa eta txapara bete-betean. Elezkano, sake ateratzeko prest. Badator Ander. Ezker Orma askorekin. Sake eskasa, bai. Oso eskasa. Batteri indarri gabe, arrotu baina. Ajuria, geratu eginda pilota, orain ere, larri bilida baina eraman, lurrean zilipurdika moztu, Elezkanok, ondo Azpiri. Bilbao. Osta barruan. Ia goiko txapan izan da. Elezkano gantxo indartsua, eraman Azpiri. Baztertuko da. Ondo irten zaio Bilbao hori. Elezkano berriz ere orain txokoan utzi du. Ez zer egin pilotari eta ezkerrez indartsu. Azpirik orain utzi eta tanto. Haze bi korrika saio egin dituen Ajuriak. Ezkerreko belaunan kolpe hartu du gainera. Anartzek. Eta Azpirik hartu beharrekoa zen. Bai, horre pelota ja. Azpirik bizara, da sartu dozin modure sartu biko da. Horrela naia atzelarin batentzako. Aurreko pilotakada batean ere behartu dute. Eta hor Azpiri gutxi egin dio. 15 eta 11. Berriz ere lau tantoz aurretik. Gorriak. Orain arte izan duten alderik handiena partidaren hasieran 5 eta huts. Sake luzea. Asko zobea aurrekoa baino. Elezkano. Moztu. Eutsi Ajuriak. Bilbao. Bilbao agintzen da bila, azkenengo tanto hauetan. Bota itxu pare bat pelota, da handik aurrera oin berriro partidua ondo sartu da, eta momentu era bat agintzen da bila. Hor da Bilbao. Seiterriti Bilbao, pelota asko geratzen ari zaie. Geratu da pelota, zikitu eta... Asko edo askotan, edo biak. Azpiri, txokoan eta tanto, oso ondo. Oso ondo Elorriarra. Oso ondo junda bi eta edertu txitako, goiti bera, edertu txitako pelotea.
12 eta 15. Mugitu ere ez da egin. Elezkano zabalean geratu da, mugarrien antzera. Eta Bilbao abiatu bai, baina alferrik. Hilda utzi du pilota Azpiri txokoan. Partida gogortu eginda, eta azken zati honetan fisikoki nola iristen diren, batzuk eta besteak. Metik aurrera ja, momentuz boneko partidua, honeko parekatu doie, baina ikuskoa berre metik aurrerakoan laurok zelako maila mantentzen da. Sotamanoz erantzun dio sake horri Azpirik. Bai errezeldu, baina atxamar puntaz, bera, nek uste segurazki buruan eiru lago zeiteko asmotan jongo zan. Abiatu dan lez askar, ikusi dugu errezelduko zala, eta nahi izango zuen buena bakarrik ezeitia baizik eta zozero gingo zuen burun, da azkenien ez bat ez bestea, atxamar puntaz jo eta txapapera. Ni guztuna zela ondo junden, da segurazki dejada, txokora, dozozer edo zabalera edo... Lehen egin duena beharra da, zabalean luze berriz ere? Zozer ikusten da, zabalera, bai. Eskua efekto eiteko moduna zabalera o txokora, da azkenien txapapera. Oparia, Ander Elezkanok, 13 eta 15 sake hori barruan da. Eraman, Bilbao, aukera Azpiri, ireki eta kanpora. Ez da asmatzen ari. Ez gitxiaitik, ondo indako gauza dira. Zorrepe oso ondo mustu deu, indartzu, baina ikuste txapati, frontizen txapati nahiko altura ematen diola. Da ordune, klaro, hain altura, hain moneskero metro bi txapati, apurbet bakua mostubiko deu, gantxo alenbe paseiako gauza bera, txapati 2 metrora, dauken indarraz azkenien kanpora guten jako, apurbet txapati gertu epin izkero pelotia, ez da nierreza kanpora botatzea, eta hori gertatu zaila 3 aldiz, da, tanto gehizen lekez bere alde, baina azkenien 3 gorrien aldi izan dibez. Atera du Elezkanok, eta kendu, Ajuriak. Zortzitik eutsi Ajuriak. Bilbao, bigarren zati honetan, nabarmen agintzen ari da. Edorta Bilbao, Elezkano, atzera, eskuinka da, indartsua. Eskugozo hor, Ander Elezkano. Bilbao ere atzera. Lan handi egin beharrean da, eraman hori ere Ajuriak. Elezkano, atzera berriz ere. Eutsi Ajuriak. Nekatu xa behar du, moztu orain, lan handia dira horiek. Eraman hori ere Ajuriak. Lertuta izango da, moztu berriro ere, Azpiri laguntzeko hortxe, lauterdian, Elezkano bila. Goiti bera, eta tanto! Etzen tanto izateko modukoa. Azpirik ikusi eta menperatu egon dizat tanto guztien, ikusi da aukerie, hor kontra bat itxeko, eta gantxua ez dago asmatu ondo hor Elezkano, da orduan Azpirik txokora mostera junda, baina txapapera junda, ja partidu begora doia, eta urben nekea hor ikusten da, mostera jundala txokora, baina nengoan txapapera jundako. Bai, joera hartua du partidak, nik uste Ajuria nekatuta dagoela eta ez da harritzekoa, lan handiari baita egiten. Asko behartzen ari dira, bi gorriak, Ajuria eta... Bai, da hori, oinez uinozuna, oinez Azpiri ikusi da aukeratxu hor, berak aurrean zuzera egiteko, eta esan pelota errez-erreza hori egiteko, baina jauziako ez. Da ikusten da, joera hori dala ez, gorriek indartzu da bizela ontsa momentu enten, Ajuriak ere hemen dau lan asko egiten, baina ezin menperatu aurkariari eta orduan momentuz bikote urdina bestien menpera bizela ez. Era bat orain, zortzitik eraman, gehien txuenetan zazpitik atzera dabil, Ajuria. Hor, asko behartu du, Elezkanok, Azpiri, boleaka da indartsua, eutsi Azpirik. Ajuriak eskatu eta lauterritik atzera. Azpiri gordu aukera, ez du behar adina bihurritu. Ondo bildu du Elezkanok, ondo irten zaio Ajuriari, eta aukerakoa du orain Bilbao. Atzera Lezamarrak, eta tanto, bai, nekatuta dago, nekatuta dago Ajuria. Beste martxatxu bet hartu da beha gorriek, Bilbao hortik horre pelota bize galdu deunetik ona bera da bilagintzen. Elezkano sartzen danean beste martxatxu bet peloti hartzen deu.
da ometik aurrera badirudi bidea 22ko bideo hori hartu dabela bikote gorriak. Bost tantoren aldea, orain arte gorriek izan duten alderik handiena. Partidaren hasieran hain zuzen ere. 5-0 partzialarekin, orain partidaren ondarrean. Alde polita goin, daita 5 tanto izan lehengo modu, noine gitxitxoa falta da 22ko eta bai bentaja polita. Sakea luze orain ere Elezkanok, ez du sartzerik izan, ezkerrez atzeratu Bilbaok. Azpiri eta atzelariari lagundu nahian. Bai, prisaka, bueno, gogu, laguntzeko gogu ez uinozun bezala eta ematera junda, da ez du peloti handu eman, da ez da guen egin. 19 eta 13 partida hausteko zorian hautsi ezpadute. Hemen bukatu arte ezin da esan, lehen ere boladaka ibili baitira, baina orain ikusten da Edorta erraz ari dela agintzen atzean. Bai, da jokua ere, markabioz aparte jokua ikusten da ja oin aldea dagoela, oin askoz beroso gorriak, da urdine sufritzen gehitxoak. Erdi-erdiko sakea. Ajuriak eraman. Bilbao. Eskuinka da ona. 8 territik eraman. Anderre moztu. Azpirik eutsi. Boleaz txapagainekoa. Eutsi horri ere. Beste bat. Eraman Azpirik oso behartuta dabil. Igor. Elezkanok atzera eskuinez. Bederatzien jarri du pilota, eutsi, orain bila doa ez. Bilbaori utzi dio. Gorriak agintzen, markagailuan eta jokoan, argi. Moztu. Hori oso ondo egin du gaur, hainbatetan, Edorta Bilbaok. Horan gainera anartzen mugitzen, ez? Bata atxera beste laburtsua bat, azkenien anartze, asko ibili beharko dugu, ez? Ondo, gaur Edortak partidu ona egiten ari da, bai, Eta lehen esan dugu, askotan geratzen ari zela pilota eta orain ere erabat geratu da. Bai. Eta hazien da aulari zorriak ugaritu, orain urdinei dena euren kaltetan. Bai, anartzepe iguale lehenengotan iguale askarrau bote txarrari, ez? Onturatuko zen, baina beha lanak pilatu zaio eta gozteiako bote eskaz izan da, beraz du erroa izan, baina ikusi da, azken momentura arte, ezin izan da pelotara junez. Irein gorputzan ekatzen denean, bateko erreakzio horiek eta motelagoak izaten dira. Holantxe, bai. Eta orain askoz ere gehiago kostatzen ari zaio Ajuriari, sake hori ere ezin eraman 21 eta 13. Nekatu egin zaigu, nekatu. Hori da, esan dugu, partidu berdien neko gortzu gundala partidu eta metik aurrera, zala erreza danok mantentzea joku maila hori eta ikusi da, anartzen nekatu izan da azkenean guztiotzuk esan duzun moduen Edortak horre ondo bilea jokatzen luze eta labur, da nik uste hor momentu hortan ja anartzeri larri bili izan du frontoian, da horre ja nekatu inda, ez? Azken sakea du, pasarik ezpada Ander Elezkanok. Hau ere luze. Eraman Ajuriak, Ander bila, gantxoa, eutsi Azpirik. Ole Azpirik. Bilbao atzera ezkerrez. Aukerakoa du Bilbao, eskuinka da ona, pilota baztertu nahirik, ezkerrez, eraman ondo atera baitzaio. Elezkanok, barruan da, Azpirik eraman, bolea orain, lanak, eraman Azpirik, Edorta nahi duen egiteko aukera atzera, bolea zeutsi Ajuriak, tantona hasia, Bilbao, moztu. Azpiri, ezkerrez atzera. Ajuria, moztu honek ere. Elezkanok ezkerrez, Azpiri,
Eskura etorri zaio Elezkan hori eta Zarata Mozarrak eskuinka da. Ederra benetan. Ezker Orman hilda pilota hori. Ez du eramaterik izan. Anartza Juriak honen bestez. Gorriak txapeldun Bizkaiko irekian. Elezkano eta Bilbao 22 Azpirik eta Juriak 13. Bai, partidu ona ez. Bai Elezkano eta bai Bilbao partidu nahi indabela. Partidu osoan mantendu da berritmo hori. Indartxu ibili diz, Bilbao partidu derrein deu, da Elezkano, badakigu beren joku ezin dan, indartxu da, pelotari indarrez erabiltzen deu, tanto amaitzerakoan be aparta errematatzailea, eta gainera gaur be defentsan ondo ibili da, beraz, partidu bikain indabe gorriek, eta azkenien merezitako garaipena. Hemen da gurekin irabazletako bat, Ander Elezkano, zorionak. Eskerrik asko. 5 eta huts, hasi zarete, gogor, zu oso ondo, hor gerora haiek aurre hartuta ibili dira, bigarren zatian erabaki duzu partida. Bai, hasieran fuerte hasiera, ez? Gero, hasieran hori, undu urteinataz gauzak, eta gero, zuk esan duzu moduen, aurretik parau dire eurek, baina, bigarren zati zen edortak erraz dominio da, asko jode pelota, eta ni, aukera okindot, eta aldo dan nenean, amaitu indot. Sakearekin indartsu baina laburrantzen hasi zara, hor airez erantzun dizu Azpirik, gero era bat aldatu duzu. Sake guztiak luze. Bai, ez, gehien bate pelotak hasikeran zeba apurretak indaria, baina gerora gaztau indie, eta hormatik ezien asko urtetan, orduen igorrek aire sartze hostan, baina gero hori. Erabaki luze sakau, aire esartzeko, eta gero bueltan edortak pelotazo aprobetxau dien. Bigarren zatian, Juria batez ere nekatu egin duzue, biok atzera asko jokatu duzuelako, lan handi egin behar izan du, eta bigarren zatian, erraz aritu zaret. Partidu hasieran gogorra izan da, sortzi arte pelotazo asko gondi, eta gero bietako bat jauzi bat zen, gaurrean hartzi ditokoiako flojo txau bilta bigarren zatien, baina edortak asko jodauelako izan da. Maiatzean hasi zen txapelketa hau eta denboraldiko lehendabiziko helburuetako da bentsat beteta ez da, hainbeste hilabetean jokatu ondoren finala irabazita pozik. Pozik ez, hainbeste partidu jolastuztean posa moten da irabaztea eta txapela irabazia da pozik. Mendik aurrera? En Bizkaiko txapelketan murgildute gauz, lau jardunaldi jokatu dugu, baina ondio luzea da, beste sortzi dodeko jolasteko eta helburua hori irabazta izango da. Daniel ikusi dugu hemen, zer moduz da? Osatu alda? Hobeto ez, barikuen muletak endutxe esan, eta hasi da apurka eskue berotzen, eta laster kantxetara bueltatzen dan. Eskerrik asko, zorionak. Zuri, eskerrik asko. Daniel Elezkanok, zer esango du gauza bera, bigarren zati horretan, erraz zaritu direla, batez ere Ajuria nekatu dutelako, eta berak goraipatu du edortak egin duen lan ona. Agindu egin du bigarren zatian batez ere. Alaz da, ez, orte esan dugunean partidu erditik aurrera baten batek jauzi bizala, edorta bota ditu pelota bi, bat eskuma bertze ezkerra, eta pentseu igual berak hasiko zale igual arazoakin, baina azkenien berak indartzu amaitu de, Elezkano bere partidu itxela indeu, eta azkenien errez, bigarren partean oso errez, Elezkano bikain aritu da partidu osoan, edortak ere, eta gaur gehiago izin diez bigote horrean. Hementxe dituzue, senior mailako finalak utzi dituen tantoetako batzuk. Hor, zabaletik zabalera Ander Elezkanok egin duena benetan bikaina izan da. Eta azken zatian erori zaigu Anartza Juria, baina lanak gogotik egin eta gero. Daukan guztia eman deu, betiko lez, normalian ere bilbidea pelota munduan beti izen da pelotari oso langilea, daukan guztia ematera eman deula, eta gaur edorta peoineza ozta pelota hauek mugitzea kostetan zala, nahiko pusutxua ziela, eta azkenien pelota gadazko egon diez, da pelota honekin apurbet gainera Elezkano besan dugu azkenien zikitu direz pelotak, eta ordune nekagarria zen pelotia mugitzea, da azkenien banartzeri pilatu zaio lana, esan behar da gainera Elezkanok atxelarientzako pelotari arriskutsua dela, indarra asko ematen diuzkun horrekin, da orduan lan asko inbar daue bere atxelari aurkari da. Sari banaketa, Jaun Andreok, promesa mailako finalean azpitxapeldun izan dira Xabier Arrizabalaga eta Iker Arkotxa,
azken unean Uriondoren lekua bete du Arkotxak, iaz ere finala galdu egin zuen, eta aurtengo Bizkaiko irekiko promesa mailako finalean azpitxapeldun Arrizabalaga eta Arkotxa, 22 eta 15 galdu dute Mikel Aurrekoetxea eta Oier Etxeberriaren aurka. Berehala izango ditugu txapeldunak, txapela eta Garaikurra, saria banatzen Andoni Busquets, Basauriko alkatea, Asier Iragorri kultura zinegotziaren da. Bertako pilota eskolaren izena Bidebieta da, eta Juanjo Aramburu, bertako pilota eskolako ordezkari gisa, eta gero Jose Manuel Fuentes, Bizkaiko Federazioko presidentea, eta Alberto Txertudi, eskupilota arduraduna, hori etxe, saria banatzen ari diren lagunak, eta hortxe dituzue txapeldunak, Mikel Aurrekoetxea eta Oier Etxebarria, promesa mailan, 15 urte Aurrekoetxeak, berriki kadete mailan bake saria irabazita, orain promesa mailan, binaka Bizkaiko irekia irabazi du, eta seniorretan txapeldun orde, Igor Azpiri eta Anartz Ajuria, hor dira biak, Azpiri Elorriarra eskuinean eta Ajuria Galdakostarra ezkerrean, eta txapeldun ondo merezita, naiz eta lehenengo zati gogor eta orekatu izan den, bigarren zatian askoz ere gehiago izan dira, txapeldun esan bezala, Ander Elezkano eta Edorta Bilbao. Ederki, Carmelo, guk honen bestez amaituko dugu, hau amaitu da, maiatzen hasi zen lehiak eta amaitu da, baina pilota jarraituko du, Bizkaian eta Euskal Herri osoan. Hori da behar dana, bai. Ederki ba, Carmelo, urren arte, izan. Irudi honekin utziko zaituztegu txapeldunen irudiarekin, Elezkano eta Bilbao Bizkaiko irekian txapeldun senior mailan. Besterik ez, esker mila eskaini diguzuen arretagatik, urren arte ongi izan.